Aupa, ba, lehenik eta behin eskertzea Amurrioko herriari eta batez ere Amurrioko gazteriari eta beste hainbat eragile ezberdinei helarazitako animo eta berotasunagatik. Besterik gabe, ba, guztio dakigu zergatik noan kartzelara, aipatzea oso harro nagoela egindako lanaz, egiten jarraituko dudala espetxan egonda ere, eta lanean jarraitzeko deia egin nahi dizuet, guztioi. Eta maitzeko, ba, nola ez, musu bero bat Alfredo hori duela hiru hilabete baitu zutela, musu bat guztioi, eta ostiralean Amurrioko kaletan ikusiko garela, animo eta jotake.